Lekuona fabrika eraikin bezala, proiektu bezala ia duela 10 urte sortu zen. Aurretik okindegi fabri bat zen, herri honetan fabrikak eta industriek pisu handia eduki dute historikoki, herriaren espirituan eta herriaren zikean oso sartuta dago mundu industriala, egitearen kultura deitzen dioguna ez. Eta ibilbide horretan eta testuinguru horretan kokatu behar da ere Lekuona fabrika. Lekuona fabrika proiektuak hiru lan ardatz edo 3 lan ildo nagusi ditu. Alde batetik herritar plaza. Herritar plazan berez 3 lan ildo ditu eta lan ildoitako bat adibidez da pixka bat, hemen eraikin honetan sortu dien espazioetan 5 espazio ezberdin ditugu eta espazioetako programazioan. Orduan, herritarrak parte har dezakete programazioa onartzeko sortu den batzorde batean, ze gure egiteko moduan garrantzia handia dago komunitate eraikitzea, baina baita ere nolabait herritarrei eta eragileei erabakitze ahalmena ematea. Erabakitze ahalmena eta nolabait baiek parte sentitzea. Orduan herritar bezala batetikan herritar antolatua izan parte har dezakete batzordean, baina herritar antolatua ez dian horiek ere etor daitezke Lekuonara eta nolabait euren proposamena luzatu. Betire taldeak irekiak diana eta guk gure jartzen diogun baldintza bakarra da esan zein egunetan etorriko zeaten, adosten dugu, ze maiztasunean eta segunetan etorriko dian, da guk intei duguna da iragarri. Iragarri eta esan, adibidez, hilabeteko lehenengo larunbatetan rol taldea elkartuko da. Eta hortikan ere, nolabait, interes bera duten herritarrak ere modu librean etor daitezke, eta interes bera duten herritarrak ezagutu. Eta gero badaukagu beste 3. lan ildo bat, hori oraindik egiteke daukaguna, eta hortan ere zalantzai gabe parte hartzeko aukera izango dutena, eta izango dira proiektua, pixka deialdi bat egiteko asmoa dugu, proiektuak gauzatzeko, proiektu komunitarioak esaten duguna. Izango litzateke pixka bai herrian bertan on daitezken beharrei edo erronkei erantzuteko, edo kolektibo batek eduki dezaken behar edo erronkari erantzuteko. Beste alde batetik, espazio eszenikoarekin lotura zuzena duen sorkuntza eta mediazio programa, arte bizien arloko sorkuntza eta mediazio programa, eta 3. proiektuaren 3. hanka liburutegi zerbitzua litzateke. Lekuona fabrikan lantzen ditugun proiektuen helburua edo nahia ez da kontsumorako baliabidea, kontsumorako proiektu kulturalak edo produktuak eskaintzea. Sorleku handi bat dugu, espazio eszeniko handi bat, baina ohikoan bertan gertatzen diren gauzak ez dira emanaldiak besterik gabe. Hor hartzen direnak dira arte eszenikoetako egonaldiak eta egonaldi horien baitan edo horiek gertatzen diren bitartean bilatzen duguna da sorkuntza horiek herriko eragile, herriko kolektibo jakin, ikastetxekin nolabait harremanetan jartzea. Ez ikusle bezala, baizik eta nolabait norabide biko harreman bat errastuz. Proiektu jakin horretan memoriaren inguruan lan egiten bada, edo berdintasunen inguruan, edo zen gaiaren inguruan, bilatzen dugu gai horrekin lotura eduki dezaketen herritarrak, elkarteak, enpresak, kolektiboak, eta harremanetan jarri. Irekiera hitz egiten dugunean, egia da, baduela proiektuaren atal bakoitzak, zuzendaritza edo gidaritza orokorretik proiektu jakin bakoitzaren kudeaketan herritar edo eragileen parte hartze zuzen badago, eta hori irekieraz gain berrikuntza ere bada kudeaketan. Eta hor nik uste garrantzi itzela duena da gauza guzti horiek aurrera eramateko kolaborazioaz hitz egiten dugunean, hitz egiten dugu baldintzetaz, hitz egiten dugu harremanetaz, pertsonen batetik besterako harremanetaz, eta ez da papereak soilik eutsi dezaken zerbait. Eta nolabait gure papera argi edukitzea dela erreztaile papela, eta erreztaile papera esatetenean da sortzea konfidantzazko gune bat non elkarri errespetatuko diogun, eta elkar ezagutu eta elkarrekin ariko gehan lanean.